zenbaki soil bezala tratatzen direla. Administrazioarentzat zenbakiak bakarri garela. 5 aixola saiola administrazioari pertsonak, familien etorkizuna, pertsonen etorkizuna, gizarte baten etorkizuna. Ze hori da gaur jokoan dagoena. Gaur izpide daukagun gaia ez da nola nahikoa. Oso serioa da. Orain arte, Barakaldon eduki dugu ikastetxe bat, La Milagrosa, kontestua hartuta, kontestu soziala, ekonomikoa hartuta, funtzio importantea betetzen zuena. Kontutan hartuta zela ikastetxe bat ikasleen 110 baino gehiago behar bereziak zituzten ikasleak zirela. Kontutan hartuta bertan 22 nazionalitate desberdinetako herritarrak elkar bizitzen ari direla. Kontutan hartuta ikasleen erdiak baino gehiago bekadunak direla. Kontutan hartuta ikastetxe horren hezkuntza proiektuak errealitate oso konplejo bati aurre egiten diola. Beraz, ikastetxe horrek funtzio zehatza betetzen zuen Barakaldoko hezkuntza komunitatean, funtzio zehatza betetzen du Barakaldoko herrian gizartearen kohesioan. Eta horregaitik, honen berri izan genuenetik saiatu ginen egoerari konponbidea ematen eta batez ere elkarrizketa bideratzen eta negoziazioa bideratzen. Eta horregaitik gure proposamena irekia zen, malgua zen, eta soil-soilik eskatzen genuen berrestea, Legebiltzar honek berrestea Barakaldon onartutako, osoko bilkuran onartutako proposamena, eta ondorioz eskuduntza duen administrazioak gestioak egitea alkatetzarekin batera irtenbide bat emateko ikastetxe honen hezkuntza proiektuak jarraipena izan dezan. Eta eskatzen genuen mahai bat, negoziazio mahai bat sortzea, besterik ez. Eta horretarako ez dagoen borondate politikorik. Eta iruditzen zaigu oraindik ere, nahiz eta deskontu denboran egon, garaiz gaudela eta benetan saiakera bat eta esfortzu bat egin beharko genukela ikastetxe hau mantentzen ekar ditzaken ondorioengatik, suposatu dezakeengatik. Benetan ezagututa zein den kontestua eta egoera. Horregaitik gure planteamentua iruditzen zitzaigun errealena, logikoena eta zentzudunena zela publifikazioa. Publifikazioa, baina esaten genuen, publifikazioa bai, baina guazen guztien artera publifikazioari nola ematen dugun. Guazen hitz egitera ere transizio garai bat, eta nola bideratzen dugun transizio garaia. Eta ez gara gu izango, ez gara izango Podemos eta Euskal Herria Bildu esango dugunak ze baldintzetan emango den, ez? Implikatutako parteak hitz egin dezatela eta erabaki dezatela guzti hori ze baldintzetan bideratzen den. Horretarako, bidea ireki nahi genuen, baina badirudi horretarako borondate politikoa ez dela egon. Tripartito berriak aurkeztu digun osoko zuzenketan, pues viene a decir, búsquense la vida, viene a decir, y viene a decir y expresa y les hace responsabilizar del cierre a la comunidad de La Milagrosa. Definitivamente eso es lo que quiere decir la enmienda a la totalidad que el Partido Nacionalista Vasco ha presentado conjuntamente con el Partido Socialista y el Partido Popular. Búsquense la vida, yo me lavo las manos y la responsabilidad es vuestra, es de ustedes. Eso es lo que vienen a decir. Eta iruditzen zaigu, benetan, tristea dela hezkuntza sailak horrela jokatzea. Hezkuntza sailak ere badu erantzukizuna. Ikusten dugu itunpeko etxeetan, ia 85% gutxienez diru publikoarekin bideratzen da. Diru publikoarekin. Eta orain arte balio izan dio funtzio bat betetzen zuelako. Eta orain, non dago bere ardura? Iruditzen zaigu hemen, benetan, gauzak nola gertatzen ari diren, ez dela serioa, atero kontraesanak. Esaterako hemen zuen emendakinean EAJaren aldetik hemen, badirudi hezkuntza saila prest dagoela Minas espazioa ikastetxea erabiltzeko, baina alkatetza ez. Badirudi Partido Sozialista, badirudi ez Barakaldoko osoko bilkuran onartu den azken mozioan eskatzen du
eskatzen du ikastetxe publiko bat eraikitzea. La apertura de un nuevo centro escolar público en Barakaldo dentro de la red pública vasca de centros escolares, que dé salida a la repentina crecida de la población escolar y a la falta de espacio en los actualmente saturados centros de Barakaldo. Garaiz gaude. Ondorioak ez dira bakarrik izango La Milagrosaren inguruan eta komunitatean. Badakigu Rontegiko ikastetxe publikoa zegoeratan dago, badakigu Retuertoko ikastetxea zegoeratan dago, badakigu zein dan saturazioa, badakigu jantokietarako zelako txandak dauden, eta beharra dagoela beste ikastetxe publiko batetarako. Orduan, administrazio sailak uko egingo dio bere herritarrei dagokien hezkuntza eskubidea bermatzeko baliabidei, hori da jokoan dagoena. Kasko, Bera Andrea, orain osoko zuzenketa aurkeztu duten taldeen txanda da. Bengoetxe Andrea, PP Alderditik, zure dait. Eskerrik asko, presidentia. Bueno, vamos a ver, si yo formo parte de un tripartito, me pido un puesto en la mesa y una presidencia de comisión. Esto ya, vamos a ver, pero ¿cómo que puede creer alguien que voy a formar un